Txikikopako karrerak iten daurie zeoin neguko hiletan, eta hori, guria izango da dakixo moduen, azaroak egota bederratzien. Karrerak hasiko direz ordu bietan, gitzi gora bera, hasiko gara txikitzuenakaz, berez konpetiziñoko adinek direz 6 urtetik aurrerakoentzat. Badakizu zelan aurten hartu dugu bai 5 urteko umeak, korritako ilusioagaz dauz eta prestatuko jakiri zauzera horrentzape bai. Gero jasiko direz, aurra kategorie, alebinek, infantilek, eta igorren erabakiko da, norri zingo dan, Bizkaiko txapeldune, Txikikopako Txaianje barruko karrera bat izatetik aparte, Bizkaiko kopako karrerea be hemen izango dalako. Bizkai osoko 20 eskola ingurukoak parte hartzen daurie, eta 250 pasa eta ikusiko zu hemen 29. Ez bazkenean, pasaren urtean ingendun asteburu berean, badakizue, egun beten Txikikopako txapelketa eta horrengo egunean internazionala, berez karrera oso urten zen, baina amitu gendun oso nekatute eta esteko zertan izin beharra derigorra urtero iteak, ez? Kanpotik igual emoten dago horreza dela, baina edo zen gauze potente prepareteak bardurea eta beharrazko dakar, ez dugu idea hori, Zikokros internazionalena, inoz izin da alboratu, igorre baten. Baina aurten bai behar gendun, urte tranquilo bat, eta buelta bat emon, eskoleari berari bebai, entrenatzaile geha usartu, ume geha bebai, adine bajatu dugu, aurten ez dugu ingo internazionala, eta beste aurrerako urteetan, esango jatzu. Konbidatute, 29 arrastien ordubietatik 6etara hemen egongo dalako itzelesko giroa, eta betiko lez, igorrek beti ukiten dauela partaidetza handie, eta voluntario nape bai, así que apunta uzuen agendetan azarako 29 arrastie.